Balda ospitaleak lertzeko baimenik saldu ote daiteke bomba truke trenik ba Guerras, genocidios, definitzestenik, zazpi amarkadaok, ez dute izenik. Zazpi amarkadotan, Israeli galde, zenbat hilketa irten, zaizkion debalde. Ez dira bi armada, bi bando, bi alde, beraz ene Europa. Ene mende balde, ipini zaitez behingoz, zapalduen alde. Picassok gaur kuadrorik, balezake pinta, telebista da filma, gore baten zinta, guk ere izana dugu, terrorista pinta, ala idatzi dute, Gazaren kronika, gorriek bombardatu, dute la Gernika. Gernikako sugarrak ez dira lurrundu, beraz ez gaitezela egitik urrundu. Zapalduek elkarri nola ez lagundu, Palestina bakarrik uzten duen mundu, baten Euskal Herriak ze etorkizun du. Bakea lortzeko modu bakarra Palestinako herriak giza eskubidean, duintasunaren eta nazio eskubideen alde dituen bidezko nahiak betetzea da. Nork bere esparrutik elkartasunerako eta konponbiderako deia egiten segitzea ezinbestekoa da. Eta Palestinari elkartasuna adierazteko mobilizazio guztiak beharrezkoak dira. Beraz, aurrera Palestina. Get it, Renee.